Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon eta ongi etorri bigarren kafera, gauza bakarra esango dizuet. Honaino ere iritsi da futbolaren eragina. Tottenham eta Manchester Uniteden arteko Europako Ligako finalak atzo Bilbo hartu zuen. Bueno, tira, atzo, herenegun, Bilbo, Donosti, milaka zale ingeles egon dira gure hirietan egun hauetan. Bai, eta zera, azkenean Tottenhamek Manchester United menderatu du San Mameseko finalean, baina lehia etzen soilik futbol zelaian eman. Asteartean talka egin zuten gorriek eta zuriek Fermin Kalbeton kalean. Adineko gizon batek kolpe hartu zuen aurpegian lurrera eroriz eta elkarri mokokaritu ziren bi taldek. Semaforoekin borrokan ere ikusi ditugu, bueno, eta bar. Eta guztiak gizonezkoak ziren. Hey, hey, hey! Macho, macho, macho man, yeah! I've got to be a macho man. I've got to be a macho, macho man, yeah! I've got to be a macho. Oh! Macho, macho man, yeah! I've got to be a macho man. Ikustaldi asko izan ditu sareetan, baita ere Bilboko plaza berrian gertatutakoak. Zale ingelesak andamio bat igoz balkoi batera iristen saiatu ziren, eta gizon heldu bat atera zen gizon hoiek uxatzera, eskuekin eta besoekin defendatuko dut aitaren etxea. Txak, begira, lotura. 1968ko maiatzaren 22an, gaurko egunez, futbolari taldi batek Frantziako Futbol Federazioaren egoitza okupatu zuen Parisen. 68ko maiatza zen, eta horrelako protestak ohikoak ziren. Ekintzaileek espekulatzaileak futboletik kanporatzeko eta futbola futbolariei itzultzeko eskatu zuten. Gehienak talde txiketako kideak ziren, eta ez zuten futbolari profesionalak engainatzea lortu, hau marka. Sans cigare, avec des époux ensoleillées, comme les enfants du mois de mai qui reviendront cet automne après l'été de 1780. Goazen protesta gehiagorekin duela 150 urte gaurko egunez greba orokorra egin zuten Barakaldon familia bat etxetik bota zutela salatzeko. Hilaren 16an herritarrek epaitegiko ordezkaritzari harrika eginez geldiarazi egin zuten etxegabetzea, baina azkenean gauzatzea lortu zuten epaitegiak. Familia horrekin elkartasunez, emakumeek altzariak kalera atera eta trenbidea blokeatu zuten. Protestak edatuz joan ziren eta langileak deitu zituzten lanera joateko. Greba sexta ere datu zen eta biharamunean istiluak izan ziren poliziarekin. Azkenean, etxegabetze batekin hasi zen gatazkaren harira, gobernadore militarrak gerra egoera deklaratu eta militarki okupatu zuen Barakaldo. Gaztain ondoak imatzen jarri aurretik, adaskak betiko kutxan gorde dizkit, sugar hau guztiz inoiz itzal ez dadin. Gerra ipatuta 1940ko maiatzaren 22an Agirre lehendakaria nazien gandik iesi hasi zen. Egun horietan Alemaniak Frantziari eraso egin zionean. Belgikan, Lapan herriskan zebilen Agirre, bombardaketa horietako batean bere arreba enkarna hil zen.
Gauzak horrela, Lapanetik Bruselara joan zen lehendakaria. Han alemanengatik ezkutaturik eta ihes ibili behar izan zuen, eta halako batean Luis Companys, Kataluniako Generalitateko presidentearen atxiloketaren berri izan zuen. Une haietan, Agirre bera ere, Franco generalaren heriotza zigorpean zegoen. Bruselan, jesuiten San Francisco Xavier ikastetxean babesa hartu zuen, eta handik Anberesera joan zen trenez. Anberesen Panamako Guardia Jaen kontsularen laguntza izan zuen eta pasaporte faltsu bat eman zion hark. Amerikara joateko zaizegoela ordea Gestapok anaia bera atxilotu zuen Anberesen. Zergatik ez du begiratu nahi. Ustekabean Berlinera joate erabaki zuen 1941 eta han 4 hilabetez Reijaren kantzelaritzatik oso gertu bizi izan zen. Familia aldiz Lobainan zuen, maiatzaren 20an berarentzat eta familiarentzat suediar bisa lortu, eta azkenean 1941 maiatzaren 23an suediaruntza abiatu zen itsasontzi batean. Trelborgera heldu eta Göteborgerako bidea hartu zuen. Etzen erraza izan Rio de Janeirorako txartela eskuratzea. Baina 1941 uztailaren 31an, Basol merkataritza ontzia hartu eta Amerikaran zirten zen. Brasildik Uruguaira eta handik Agirre izenarekin eta Eusko Jaurlaritzako lehendakari moduan jadanik Buenos Airesera jo zuen. Ameriketako Estatu Batuak Bigarren Mundu Gerran sartu zirenean, Buenos Airesetik New Yorkera abiatu zen. Han Kolumbiako Unibertsitateko irakaslena eskaini zioten euskal kultura eta historia irakasteko. Bularreko angina batek jotan 1960ko martxoaren 22an, hain zuzen ere 56 urte zituela zendu zen Agirre lehendakaria. Euskal Herrian euskaraz nahi dugu hitz eta jolas, lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noiz. Gizu, Euskal Udalerrien kale izan degian gehien errepikatzen den izena dela Agirre lehendakaria. Eta izen horreko kaleak daude Bilbon, Sestaon, Igorren, Durangon, Getarian, Errenterian, Donostian, Basaurin, Azpeitin, baita Getafen edo Leganesen ere. Hurrengo efemerietako protagonistak ere badu kalea. Gaurko egunez hiltzen Maribi Iturbe Etxeberria, 2001an irakaslea eta erizaina izan zen industrializazio garaian borondatezko gizarte langile aritu zena. 1986ko abenduaren 17an, Etxabarriko udalak kale bat eskaini zion egindako lana aitortzeko. Eta 2018an Etxabarriko udalak oroigarria kokatu zuen zintururin. Mezu bat Manez julenekai Dezkaferik ez baina Baitasuna tonaka Baionako leio Uste dut ez duela kalerik bere omenez, baina aipatu nahi dizuet, gaurko egunez hiltzen Maria Azeo Ezkerra, maitxo segalaria izenez ere ezaguna. Etxeko Andre, baserritarra eta emakumea aitzindaria izan zen sega apostuko jardunean. Senarrak antolatu zion lehen apostua 1977ko ekainean. Nunbait beste bi gizon, beraien arteko apustua izteko geratuak ziren Oiartzungo Tokialai jatetxean, baina bietako bat berandutu egin zen. Eta orduan maitxoaren senarrak esan omen zuen bere emazteak hark bezain beste egingo lukela segan. Etxera bueltatu zen, Mariari esanez apostua antolatu ziola. Hilabete baino ez zuen entrenatzeko. Kontratuan zehaztu zenez, Antonio Larraza Oiartzuarrak ordubeteko epean maitxok ebakitakoaren bikoitza baino gehiago egin behar zuen irabazteko. Bakoitzak 50.000 pesta jokatu zituen. Hernaniko Jauregi baserrian jokatu zen apostua eta jendetza bildu zela kontatzen dute garaiko kronikek. Ikusmin handia zegoen garai hartan apenas ikusten baitzen emakumerik jendaurrean herrikirolen munduan.
Denak harrituta geratu omen ziren azeo galtza luzea jantzita gertu zenean. Denek gonarekin joatea espero aitzuten. Amaieran larrazak 2.325 kilo ebaki zituen eta maitxok berriz 1.886. Aixe irabazi zuen beraz, adituen esanetan oso txukun aritzen zen segan eta garbi xamar zegoen hasieratik irabazi egingo zuela. Ba hemendik gure omenalditxo xumea, Biba Maria Azeo Ezkerra, maitxo. Baina saioan datozenak ere omendu beharko ditugu, bereziki Arkakuso, Iruñeren urtebetetze eguna da gaur, eta sorpresatxo bat jaso dugu azken minutuetan. Zorionak Arkakuso! Zorionak, garazi arregi ere izango dugu gurean, ikusentzunezko sektorean eta arte eszenikoen sektorean indarkeria matxisten aurkako lehen protokoloa garatzeko ikerketa lanetan ari da. Eta Ander Lakaie, Amaia Quiroga eta Omar Somai izango ditugu gurekin. 12. antzerki arinaren jardunaldietan Alex Angulo saria irabazi berri dututa. Eta Jon Maria Soriarekin ere izango gara, kantu bat gara eta kantua iritsi da bere mugarrira. Maiatzako 22 ditu gaur eta asteazkena da entzuleok ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Dantza egiteko tartea pasa zaigu, bai, baina tira, aurkezpenetan murgildu beharko dugu. Mai Gorostiaga Pozo, egunon? Kaixo, koko naiz, eta gaur futbolaren eta kulturan arteko diferentziak azalduko izuegu! Goiuri Ezeizarandi, egunon? Egunon. Eta izketan ari zeizuen hau, Inigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 985 adu, maiatzako 22 ditu, goizak 10 eta 16 minutu, gu 3 Leicester 6 izateko asmotan eta horrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Ongi etorri guztioi, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Tip, azken ordukoa, badakigu gaur ez dagoela puntuaketarik, dantza tartea pasa egin dugulako. Beraz, jakizu entzuleok gaur ez dela puntuaziorik izango, sentitzen dugu. Hemen gure txatean, egunon gaztiak, egunon, zorionak Arkakuso, bai, denak zoriontzen dut Arkakuso. Nire maite dut da atzo antzerki baten Ander de la Calle atzean neukan, eta zerbait esan behar nion, baina lotxa, laizzer izango deu, kulturzasten, aze, orea, hori dio Gorka esantestuan, gure txatean, Mai, intu jairen kamisetak ez daude? Bai, noski, koloretako gaina, denetatik, etorrita hartu. Eta beti salgai, intu jaik antolatzen dituen, intu jai espazioko emanaldi guztietan, beraz, badakizue. Gaur ez dago puntuaketarik, ados, ulertzen dugu, dantza tartea pasa zaigula. Bueno, berandu baina egin dezute, 6 bat denentzako, venga, exekuo. Inigo Tamaik puntua raskatzen ari dira. Bai, azken momentuan hor pixkat ibili gara nota igoera prozesuan. 7,5 azkenean, bai. Ba, hoizeko 10 eta 18 ditugun honetan, maite duten tartean murgildu behar dugu, eta Mai Gorostiaga Pozo, zuri eskatu behar dizut maite dut alenik. Bai, justo abesti hau, aproposi, joa, igo dezakezu pixka bat? Abrazar a la libertad que está esperando tras la puerta, fecha para no olvidar. 22 de mayo fue la fuga del penal. 22 de mayo Excava todavía es. 22 de mayo la rabia y Bauxe, Excava todavía es 22 de mayo, 1900 eta 28ko maiatzaren 22an, izugarrizko iesaldia izan zen San Cristobal gotorlekutik,
uste dut 210 preso, bueno, ies egin zuten, bakarrik 3 pasa zuten muga Frantziara eta salbatu ziren, beste guztik edo berriratxuta edo gehienak hildakok. Eta, bueno, nire maite dutan nora, Ansoaingo Txinparta elkarte, Fuerte San Cristóbal Red de Memoria Kolektiba, Koldo Pla eta konpainia, urtero izugarrizko omenaldi antolatzen duten hor, aurtengoa uste dut igandean izango dela, igandean 12 hango torlekuen San Cristobalen atean egiten duten lehenengo ekimena, hitzaldi, kultura, beti musikarekin, beraiek uste nahi dutela egin hor, kultur eta memoriaren zentro, osatu nahi dute San Cristobal gotorlekuan, nik osaba daukatan, Ansoaingo, ez dakit, lurperatu edo auskalo nola bukatu zen, eta izugarri maite ditut, zenidek, elkartekok, eta inbeste lana egiten dutela gure memoriaren alde. Sangraron las laderas, son 207, les costó la vida. Solo 3 pasaron la frontera en el diario oficial. Una nota escueta, fue su triste requiem. Fecha Nik bi maite dut ditut Goiuri, beraz, Bota. sandwicha egingo ditut. Hori da, ondo? bai. Nire lehenengo maite duta, eta hau akaso duela denboratxo bat uste nuenarekin kontra esanean, da eskudirua, metalikoa. Eta txartela onartzen ez duten tokiek. Horiek maite dituzu. Bai, uste dut, gaur egun, Olaia Intziartek dion bezala, astelenetan bizitzeko gogoa izatea iraultzailea dela. Eta uste dut gaur egun dirua bultxikoan eramatea ere iraultzailea dela. Eta uste dut politikoki erresistentzia egin behar diogula diru digitalari, eta duela egun batzuk, haragi jaiaren baitan, hainbat haragi postutan ez duten txartelik onartzen, eta ni bildin nintzen, pixkat BBVA sentitzen nintzen, bai. Ze, azken aldian jarrera hori buruan daukadanez, diruarekin ibiltzeko joera hartu dut, eta diru pixkan eraman, hola, pranko, antxe bilin nintzen, pixkat, ez dakit, jendearen business angel izaten, edo, bai, antxe denak, ez daukago dirurik, eta bega, tori, gero itzuli diate, baina, bai, uste dut, horrelako momentuetan, naiz eta gure joera pixkat aserretzea den, ez daukazu etxartelarik, konturatzen garela, akaso, dirua berreskuratu behar dugula, eta nolabait gure informazio guztia eta egiten dugun guztia ainageri eta doako tasunetik, ez saldu diru hori eskeni, eta gero diru horien informazioa saltzen dutenei. Beraz, nire aldarrikapena, esku diruari. Itzulitzen idan utzitako dirua, Goiuri. Bizun bat egin izun, behiratu ezakezu. Kusten, ez duzu zer ulertu. Ez duzu zer ulertu. Egia da. Gauza bat eginko dugu, itzuli bizun bat, eta oran joango naiz diru ateratzera, eta diru hori esku dirutan emango dizut. Baina horretarako bueltatu bizuma. Ados, ondo iruditzen zait. Zer egin behar dugu, zera zarrekin atxotitzek, kukua entzuten duzunean, txampona baldin baituzuko txikoetan, ez dakit, ez dakit gauza honak etorrizko zaizkizuta. Egun, nola, bizuma bibiara kukua entzutean, transferentzi bat, zein behar da behin. Egia da, arrazoi duzu. Ari garantzuten, hemen Sara Azurza eta Olaia Intziarteren artekoa begietan, eta datorren asteazkenean Sara Azurza izango dugu gurekin, Goiuri. Eta Sara Azurzak galdetu zidan atzo, ea animatzen nintzen berarekin pianoan jotzen. Zepalita. Zer esango diogu baietz? Bai, Sara, joko dut, noski. Bueno, venga, vale. Dago sinota bat, Sara, pixka desafinatu zaidana. Jaiatu naiz afinatzen, baina uste dut beharko dugula laguntza ekstra. Baina beste guztia pianoan ondo dago, beraz. Politia izango da. Egingo dugu. Bihurtzen arteko lotura ez. Zein da zure maite dut, Goiuri? Maite dut ez bat daukat. Oro! Sorpresa. Ez da zergatik usaintzen nuen, giroan usaintzen nuen. Bai, eta badakizu zer den? Hombre. Bai? Bai, a ber, gure entzulek badakite edo jakin beharko lukete honezkero, nik gorrotatzen dudala futbola.
gero esango diate, bai ez, baina gorrotatu inguruan dagoena eta ez kirola bera, jazta. Osa, hain kutsatuta dago kirola bera inguruan gertatzen denaren gatik, kirola bera ere gorrotatzen dudala. Orduan, gorroto dut futbola. Gorrotatu kirola bera eta ez gorrotatu inguruan dagoena eta ez kirola bera, da pixkat not all men, ez da? Pixka bat bai. Pixkat not all men bai. Pixkat not all men, baina but always a man. But always a man, eta ja. hemen beti, berdina gertatzen da. Osa, ez bai, talde guztiak ez dira berdinak. Bai. Energia hori dauka, bai. Bai. Kontua da, badakizue, egon zela atzo partido oso garrantzitsu bat, nonbait, Bilbon, eta egia esan, zer pentsatua eman dit, esan bezalan ere gorrototik, ikusi ditugun irudiek segulako nazka sortzen didate. Eta ikusi dut Bilbon, Plaza Berrian, gizon bat andamio batera igota guztiz biluzik. Zakia kanpoan, dena guztiz biluzik. Ikusi ditut irudi pila bat, gizon asko kamiseta gabe. Agian ez guztik biluzik, baina gorputz asko ikusi ditut. Eta burura etorri zait, gero, pertsona hauetako askok, heteronorman guztiz hiltzatuta, iruzkin desatxeginak egiten dituztela LGBTQ plus komunitatearen arrotasun desfileekin, ez? Eta esaten dutela, hau ere entzun izan dugu, bai, ni ados nago, eta bai, bereien eskubideak, baina, desfilea egiten dutenean, eske zergatik joan behar dute kamiseta gabe, edo zergatik arropa horrekin, eta zergatik ipurdia erakusten, edo zergatik horrela. Eta gero oso onartuta dago, futbolaren munduan, zure heteronorma horretan, biluztea euforia sentitzen duzulako. Futbol talde batek partido bat daukalako, gaina irudi hauek izan dira partidoaren aurretik, eta hori oso onartuta dago, eta asko haserretzen hau horrek, etzait bat ere bidezkoa iruditzen, eta gainera gaur irakurri dut Txiolandian, asko gustatu zaiten txio bat, eta esaten zuena, oso maila baxua daukagula, maila baxua, tolerantzia maila altuegia daukagula futbolarekin. Hau da, puskatzen badituzte soilik 17 semaforo eta borrokatzen badira soilik 20 pertsona, ze ondo istilurik gabe joan da partida. Nola istilurik gabe? 17 semaforo puskatu dituzu eta taberna batean, taberna itxi behar izan dute borrokan aritu direlako, baina edabide batzuetan irakurtzen dugu, bukatu da partida eta istilu festagiroan eta istilu gabe. Benetan, istilu gabe. Benetan, gizon heldu batek bere balkoira atera behar izatea makil batekin zale ingeles batzuk botatzera, ze andamio bat igoz bere balkoira sartu dira, hori istilu eza da. Ez da egia. Orduan gero ezin dezu esan, istilurik gabe joan dela zer da, istilurik gabe. Ospitalean ez daudela pertsona hauek, eta? Ya está. Bergatu. Ez que haserren nago. Azkeneko 3 minutuak izan dira, Goiuri alua banatzen deskripzio sonoroa. Nere gaurko maite duta atzo bi lagunek nere egoskorkeriarekin izandako tolerantziari. Ados? Nik buruan neukan, aspaldi, eta kontatu nuen atzo bertan, helburua zela piraguak hartu eta errobi ibaia esteren zubitik, iaia larrau ingurura kokatzen den erretxo batetik, han Donibane garazitik gora, piraguan sartu eta iristea zera itxasura arte, itxasuko herrira arte. Eta noski hori 38 kilometro dira, urbizitan, esteren zubiko kainoieti pasa, bide luzetxoa egiten da. Nere bi lagunek, Iban Gorrisek eta Aitor Goikoetxeak, ez zeukaten gogondirik horrelako paliza hartzeko. Baina nik planak garbi adirazitan nukan, eta buru gogor sanien, ez egingo dugula. Eta egin genuen, gero gaur agujetak eta komeriak atzo, eta baina tira, osatu genuen, eta nire maite duta da, norbere egoskorkeriarekin aurrera egiten duten, eta hori egiteko gogorik berez ez zuten lagunak. Beraz, gora Aitor eta gora Gorrixe, eta bide batez, Aitor Goikoetxeari esan behar diogu,
Pahorra baserriarekin bisita egin zigula, baina Kayak Bass Countryen inguruan aritzeko berak eta David Perezek bisita zor digutela eta denboraldiari hilabete eskas geratzen zaiola. Beraz, badakizu zer egin behar duzuen, ezta? Eta goizeko 10:29 minutu ditugun honetan, uste dut gure gaurko gonbidatuek badakitela maite duta ere esan behar digutela, ezta? Bai, maitagarriak direnez, badakite. Hirukote aurkeztu horretik, egunon hiruroi. Egunon. Bueno, nondik nora hasiko gara? Ezker esku edo eskuin ezker zuena edo zuen bezalaxe? Ezkerra, gure ezkerra. Vale. Nik maite dut futbola, bai, imaginatzen. Esango iztut gauza bat. Wow. Badago makil bat, atzo gizon honek erabili zuena bezalakoa antxe gure armariotxoan, eta imagina dezaket goiuri makila hartuta eta zera, atetik aterata. Bida, nintzen aste artean sari banaketa bat aurkezten, umeekin, eta, bueno, gaia zan Donostia, gure hiria zaintzen, eta pixkat zan marrazki lehiaketa bat. Zegatik maite dugun gure hiria, eta nola zaindu dezakegun, eta gero zen nintzen pixkat aurrekin interaktuatzen, bestela aspertzen dira aurrak. Eta galdetu nien, zuek asteburuetan zer egiten dezue? Zenbatek, anoetara joan, futbola ikusi, baina bakarrik hori, Eta entrenatu. Eta esaten un, tio, aigeatu Donostia buruz iz egiten eta bakarrik anoeta? Bai. Osa, erosi tortilla patata pintxo bat, eta jun iluna barra ikustea, mesedez, hartu patinak eta hasi patinatzen, jun antzokira, jun zinemara, ez dakit, beste gauza egiteko Donostin eta bakarrik. Lasai, hori nera bezaran iristen zaie. Bai, ez dakit. Iritsiko zaie, baina... Espero dugu. Baina, bueno, ez zian nerabeak aurrekoan Bilbon eta Donostin zaudenak iskan bila montatzen. Bai, nik maite dut... Ni maite dut bizuma. Eta hau benetan da. Amaiak ez daka bizuma eta badaukagu hor konversazio bat. Nik uste badaukadala oso barneratutan informazio guztia ja salduta dagoela. Bai. Orduan bizuma egiten zait gauza oso eroso bat. Eta zuk betxat, ja Googleek badaki dena nitaz. Ba, eskuzik ja dala... Beldurra galdu dioz horrek. Orduan ja bizin naiz horrekin barneratuta. Bale, Amaia, makilla, tripodea edo olkia, zuk aukeratu zerkin botako dugun. Hirurekin, ados. Omar, zure maite duta. Nik zugarri maite ditut txakurrek. Osea, haitu nahi pentsatzen eta betxatzen ze maite duten eta eskegia da, txakurrek, playan. Bai. Playan alduen eneon, Bai. porque udan ezin dion. Ezin dute. Denok nahi dugu, egotea, baino ezin da. Eta bai, haien poza, haien inozentzie, haien beharra haiek izateko. Eta jazta, bai, baitasuna dana txakurrek. Epolita, bat egiten dut. Katuke bai. Baina txakurrako beto, pixka da beto. Katuak ondartzan ere bai, no? Dana. Bik, bai. A ber, katuak areazko metro karratutxo horietan guztu ebiltzen dira. Ondartzan ere berez ibiliko lirateke. Gure igual ez hainbeste gustatzen bai. A ber, gauza bat, gero dauzkagu etxekotuta akaso gure mugetatik gain. Ze, oraintxe burura etortzen zaizkit, Marokoko ondartza batzuk, non katuak antxi ondartzan barne ibiltzen diren, arrai arrastoak jaten... Obligauta ez dauden bitarten, hori da. oso ondo dauden. Ez da gibanik, Bueno, venga, badaukat, amabietan eztabaida bat bizumaren inguruan, beste bat katuen etxekotzearen inguruan, Amaia, pres nago, ni gaur jaineukan, baina begira hemen nago borrokarako prest. Ba, bueltaka ibili naiz ta ondo ez egon, maite dut baratxuria. Pila bat, eske brokolia ez, baina brokolia baratxuriarekin bai. Buah, totalmente nere taldean, Amaia nere taldean nahi dut. Baratxuriarekin bai, orduan maite dut baratxuria, ez gaizki dago, baina... Ezin bestekoa. Gauzat esango dizuet. Ni Amaiaren taldean. Gora baratxuria baita lehenengo zitetan ere. Hor badago mito batez, eski lehenengo zita batean ezina baratxuria janda joan. Bai, ja, behin baratxuriarekin funtzionatzen badu horrek, ja... Bai, all time love, bai. Eta gora eskudirua baita ere. Gora eskudirua, bai, etza gaina, bizumik ez daukan Amaia da, bueno, totalmente nere taldean. Ez dakit Amaia zer egiten duzun biti pauekin. Antzerkia. Ondo dago, antzerkia egiteko majoak dirudite, bai.
Entzuleok, txatean beste maiteutik ez badago, haupa Ander, zehorea, goiuri zubai jatorra, utzipakean LGTB-ko jendeak gu libreak gara. Bai, Gorka, arrazoi duzu, eta honen inguruan hausnartzeko tarte hartu beharko du, ze gainera LGTB kolektiboak Europa mailan egin du deialdia, eta alako, alarma mezu igortzea, erasoen gorakadarekin eta datozen gorakadekin, nolabait, giza askatasuna eren aurkako hainbat eta hainbat plan omen daudelako eta uste dut horren inguruan ere aritu beharko dugula. Gaur, goizeko 10:34 ditugun honetan, aurrera egingo dugu. Mentxe, bigarren kafean zarete, naiz irratian. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Itxasoak aztu du zure izena, gure azen ondartzorta. Erroma eta Aiama, bi gangster dira, eta Bilboko itxasederrean ezagutzen dute elkar. Erromantikoa dirudi ezta? Kontua da, bertan topo egiten dutela bakoitzak, biktima bat desagerrarazi nahi duelako. Orduan noski tokia partekatzeaz gain elkarrekin egin beharko dutelan, edo agian ez. Hildakoak daude bai, baina hau komedia bat da. Eta obraren amaieran hildako bat publikoa agurtzen jarri dute. Ez esan, ez duela xarmarik. Agian horregatik, eta lantaldearen talentoagatik noski, Alex Angulo saria jaso dute Pabellon 6 antzerkiarina jardunaldietan. Baina nina ez gidoilari. Fumas izena du antzezlanak eta Ander Lakaiek idatzi eta zuzendu du eta Omar Somai eta Maia Quiroga Elizalde ditu protagonistatzat eta beraz, hiruak gonbidatu ditugu gurera lehenengo eta gure bigarren kafeko bi galdera imposibleak erantzutera. Boom. Eta normalean goiurik egiten ditu, baina berari denez entrevistak idatzen nik egingo ditut. Ados. Uste jazu goiurik. Bai, noski? Lehenguan nik egin ditun. Bai? Bai, jai izan zen lagun baten. Bize ondo. Bueno, bi galdera dira, beraz, bakoitzak bat aukeratu behar duzue, eta batek errepika dezake galdera bat. Vale. Bai? Agian hirugarren galdera bat. Bai? Bai. Asmatuko duzu? Bai. Vale? Nik bi egingo ditut eta hirugarrena goiurik, eta gero zuek banatu zuen artean. Venga. Vale? Bueno, lehenengo galdera da, nola visualizatzen duzuen, nola imaginatzen duzuen, nola nahiko zenuketen izatea, zuen hileta. Ze polita hori, bale? Ui, jazta, hartu dut. Hau hartu dut, baina igual askatuko dut urrengo harrapatzen badut. Vale, hau iruntzako ere erakargarria den zerbait da. Imaginatu zinema zuzendari bat hurbiltzen zaizuela eta esaten dizuela zuen, baina norberaren, bakarraren, ez? Bizitza kontatu nahi duela pelikula batean. Baina bizitza hori fokalizatu behar da zuen bizitzaetako pasarte edo momentu konkretu batean. Ze momenturen pelikula egitea eskatuko zeniokete. Eta baina zitan, nahi baduzu esan ze zinema zuzendarik egitean nahiko zenuketen, hori ere onartuko dugu. Eta hirugarren galdera, Goiuri? Hirugarren galdera da super zaila. Eta zuetako norbaitek erantzun behar dit, ea munduan zer dauden gehiago, ateak edo gurpilak. Nik izango izut. Pega mar, ateak edo gurpilak. Ni bastante seguru nau. Bueno, eske ateak konsideratzen ditugu armariok eta dana. Noski. Eta gurpilak, bida, ulki honek, 5 gurpil dauzka, adibidez. Hemen, 15 eta 30 gurpil gu zeion azpian. Nik uste dut gurpil gehiago daudela atek baino mundun. Batez ere, guain ate asko daudelako dila pasarela batzuk. Ate gabe. Baina gurpileko handik ez dira desagertzen. Jo, claro, ateak ez dauden modan, baina gurpilak bai. Bai. Wow. Eta kotxe voladoreke onarte behintzat. Ostra, oso ondo fundamentatua, Bai. Egia esan, galdera inozo batetik, galdera simple batetik, barkatu Goiuri. Bai, barkatu. Kriston galderatik, kriston erantzun aterako du. Ikusi dut Goiuri azkenean makilka dania, eta konau eramendik. Eske, ateak, komunetako ateak, armariotako ateak. Bai, maki hori hartzeko ere ate bat iriki behar da. Claro, eske... Baina, gero daude ate giratorioak gurpila dituztena baita, claro, Kriston parado xan ire burua. Claro, ate giratorio inguruan nik badakit nora joan da izakezun informazio eskemai. JJ iri eskatu dezakezu. JJ ik asko daki horren inguruan.
Jota ahí. Yo soy Joni Maz. Bai, eta... Pentsatu baita, zenbat kotxezito dauden afede eta horako dendatan Bai. gurpila duzketenak. Joia, baino... Haiek ez daukete kotxe Ateak dituzte. Baina kotxeak asko dezak ateak. Ateak ez irekitzen. Baino badaude gazteluak, etxeak, panpin etxeak, horrez dago gurpilik, baino ate pila badaude. Ateak irikitzen ez dituen kotxe txikiek ez dute kontatzen. Baina gurpil horiek giratzen badute bai. Baino ateak... Hotel batek zenbat ate dazka eta zenbat gurpil. Hombre, segun doli horiek maletan... Baina ate askoz gehiago. Doli horiek lau izaten dira eta ateak 2000, Eta Gabonetan egoten dian negutegie horiek... Bida zenbat ate, egia da. Ate pila bat. Advent calendar edo. Advent calendar. Ate pila bat. Juri superzalea horregaz didakigu. Bai. Bueno, kalendarioa berak ez du importania txokolatek bai. Ez que, karo. Ez dakit zenbat egongo dien bitatik, baino pila bat eskertze ditut. Ateak edo gurpilak? Biak. Osea, ate bat erabili, kotxe baten sartzeko eta gurpilloiek erabili, beste norbait jaguteko, pues, hoi lujoa da. Vale, orduan, atea eta gurpilarena, listo. Orain, nork erantzungo du hiletarena eta nork pelikularena? Amaia, erabakizuk. Pelikularena. Dale. Zepozik jarri zea hiletaren. Ez, oza, biekin ondo, Pelikularena? Garbi daukat Andrea Jaurrietak nahi dudala zuzentzea. Hola, que buena. Fijo. Eta ze momentua? Momentu hau. Orain momentu hau, beti esaten dut. Nire bizitan ez detela ez da 5 minutu batzea botatzen, eta momentu hau grabatuko nuen. Oraina. Bai. Bale, beraz guk kameo bat ingo genuke. Bai. Kameito. Ze ondo. Que guai. Osta, guai gozan, fumas Andrearen ikuspegitik. Bai. Wow. Kainero, Bigarren kafe batekin. Zeko bigarren kafe hori. Ondo ari zara. Erantzunaren maila oso altu dago, orain hiletaren kontu honekin. Hiletarena, oza, txorra, baina justo duela gutxi pentsaudet. Azken aldin asko pentsatzen duzu denek hiletaren inguruan, Bai, ez dakit. Hilako kinin deulana, ja. Karo, ez que... Claro, nik beti pentsatzen dut, hilete izango da, superdivertigarria, eta utziko ditu gauzak prestatuta, tipo bideo bat, olako mobidak. Baina, karo, hoi da pentsatzen dudalako, oza, guain hiltzen ma naiz. Bai. Baina gira da, hiltzen ma naiz, ojalá. Oso zaharra izan da, karo, ja, nire lagunak edo ez dia egongo, edo zaharrak izango dia, familia gehiago egongo da. Ez dakik erroi, baina, bueno, nik uste zerbait divertigarria, ludikoa, festa bat. Igual norbait aserrezen da, ezta? Porque norbait igual behar du luto, pasa, eta tristura sentitu, eta... Bakoitzak behar duen. Claro, eta ni jartzen hor, mi reina de Henry Méndez, y no entra. Bueno, oso ondo, erantzun dituzu bigarren kafeko galdera ofizialak eta galdera extraofizial bat, ze gurpilarena eta atearena ez zegoen gure gidoian, baina orain bai, galdera horiek erantzun da, ja galdera serioagoak egingo ditugu mai, ezta? Hasteko... Edo ez, Edo ez. Serio eta mai, ez da antagoniko. Hasteko zorionak. Sariaren gatik. Eskerrik asko. Ze sentitu zenuten, esan zutenean, fumasek irabazten zuela sari hura? Buah, pasada bat. Ez genuen espero, maia saltua zegoen, genuekan beste antzeslan favorito bat, gaina lagunak eginda, beraz, izan zen oso sorpresa, polita, egia zen. Bai, gure konversazioan behintzat pentsatzen, zein izango da irabazlea, o ze premio jungo dan, zeinea, bete ginen pentsatzen, eske, obra oso politik egon ziren, oso politik, eta amasai obratik, hainbeste onak eta landutakok izatea zaila da, oso edizio politia izan da urtengo, eta bai ez genuen bat espero, eta gaina oso pozik den pentsatzen gure lagunek irabaziko zuela. Bai, baina, bueno, asko eskertzen dugu, eta oendik ere eskertzen dugu. Batez ere, hasi ginen prozesu hau, intsekuritate pila batekin, da, nik asko idazten dut, gauzak egin dazat, baina dazan nire lehenengo antzerki testua erakusten nuena. Orduan ja horrekin ikan pixat intsekuritatea, gaina testua da komedia bat, ez dakala beste transfondo bat, ondo pasatzetik, eta, claro, nire buruan zen, como,
hau igual txorrada bat da. Eta pentsatzen batek esoi tontota, ezakit. Eta, bueno, bakoitzak bere prozesorekin, bai? Bai, osan, behintzat, komedia egiteko, edo horrela egiten nuen lehenengo aldia zen, eta hori negurtzeko puntu ona, clown puntutik drama punturaino, nun kokatu nere gorputzean hori, eta oso momentu txarrean iritsi zitzaidan hau, eta orduan nenbilen nere barrua, nola esaten da, simelduta, egunero bilatzen komedia, eta bi hauen laguntza, Amaia loratu da, antzerkiarekin, eta jola da. Eta berloratu da. Prozesu nola bizi duzu? Nik prozesua, bueno, a ber, ez da sekretua, baina hemen berriz bazpare esango dut, nik Anderrekin beti prest nahu. Eta elkarren idea konpartitzitugu beti, nota bat balin badago mobian apuntauta, konpartitu iten da, egunen baten hor, zeita. Eta, klaro, Amaiakin nintzen hitz egiten, abendu horrin gurun, eta Amaiak izaten zin antzerkin barrauket, Omar. Eta, jun Anderrena eta Ander idatzi zoze. Amaia eta niongo, zera, brebetan ibiltzeko, eta ala intzen, idatzin zon, tita baten, irakurri nun, bihalizin, baina komunen nion, irakurri nunen. Zapolita, komunean gertatzen dira gauza politak. Oso polita. Ni sofan nengoen, zeritak jaso nuenean. Baina bai, behintzat, guretzako, hirugarren aldia da parte hartzen daula pabelloneko antzerki laburren jardunalditan, eta super ondo pasatzen dugu, eta orduan, ja presio gabe sartzen gea idea horrekin, no? Bai. Amaiak esan du, saiatu dela oreka topatzen klauna eta dramaren artean, eta egia esan gangster bat horixe da, ez? Justu erdigunea, eta pixkat klaun eta pixkat drama. Eroso sentitu zarete gangster paperean? Bueno, nahi ilusio egeit. Hau gidea gangster. Gangsterrak, bai. Ez, a ber, gidoia pasautzeanen nik ja imaginatzen nun pixkat oso visuala zan deskripzioa ez, bi pertsona bi aldetatik sartzen, aldi beren, eta topa egiten die ipurdikin. Bi kadaberrik hartzen barrua, ez? Eta, eski horrekin, zenbat gauza indezkezu, zenbat gauza deskubritu dezkezu pertsonaje baten. Gangsterra izatea ja plus bat da. Goi dago ze, bentsat nik idatzi nuenean, hartu nitu nik nezkan erreferentzia pila bat olako pelikuletatik, Tarantino, Martin Scorsese eta olako pelikuletatik, eta egin nun, eski hau dena, ondo pentsatzen badezu, gag hauek, dia super divertigarriak. Hartu nituen danak eta nik esaten nien, obra hau ez hartu serioz, alik eta serioago hartu, gutxiago funtzionatuko du. Da, ondo pasatzeko. Bai, eta nire gangsterra oso nahasia, nola esaten da, nahasia, traketxa, da, orduan... Oso polita. Da guai, da oso divertigarria jolasteko. Ni lekukoa izan nintzen hango saribanaketan, eta egondakoa bai aurtengo antzerkiarinaren jaialditanen, ados nago margin izugarrizko maila izan dela, izugarrizko obrak, eta egia da azken egunean, azkenen ez dakizu noren gana jongo diren gauzak, eta guatzen naiz iristean, Amaiak esan zula, urduri jartzen ari ez, porque kotxean esan dute, como que oraindik ez daude erabakita, edo inork ez daki nork irabazidun eta ez, eta sorpresa da azken momentu arte, eta horregatik jarri naiz urduri. Justo gala hasi baino lehen, eta ze eta bukaeran saridunak eta irabazleak. Que fuerte, bai. Bai, ez? Eske. Bai, ezakit, justu gaina edizio hontan oso ondo da, astebururo jungea ikustea beste obrak. Eta hainbeste lagun egotea eta gaina taekok, oso polita zen. Baina zuen lana oso polita izan zen baita. Kuñita sartu nahi dut, pasa den astean, aipatu nuen nire maite duten, taeko muestrak, kurtxonkarako muestrak, arrobia, emaitzak, nola ikusten da, oso polita. Zuen muestra izan zen oso polita, komentatu genuen, guk ikusteak dakagu zuen muestra, clown muestra, pertsona horiek nola jaio zian, eta baten ikustea, antzerki jarrunaldi batzuetan,
kleonoiek ja pieza bat egiten, izan zen oso polita, oso polita. Etorriko dira, 3 aste barrun etorriko dira ilarketa, edurrei, guain ez da beraien txanda, bai zuena da, eta muestran lehenengo mailako muestra aipatu nuen bereziki pasaden astean izugarrizko testu hori, eta bukaerako keinu hori, menaditxorian aperezi, eta bai nire maite duzan pasaden astekoa, azkenean eredentzia hori, ez? Ana erdin eta eko emaitzak ze mailan daudela. Beraz, hola da. Eta guain gainera amaia daukazu zuekin lan egiten batera, ez? Ez dakit, uste dut opari bat. Bueno, hori, Ana Perez irakasle izatea, niretzat irakaslea eta laguna izan dut, orduan oso gauza polita da nire barruan. Nire klauna hemen jaion zan mairekin intensibo batean, eta sudurran sartu nun Ana Perez satitxo bat hor. Eta hori nirekin dago, eta hori. Oso unkigarria da niretzat bere izena, eta hor dagoen guztia. Bueno, eta zuen rekorri da, kalte kolektiboa bai irabazleak, Eider usteu laizta sartuko dela gurekin bai aktore honenaren saria, bigarren aldia saritua P6-en, ez dakit uste dut, eta eren arrobia, egongo zarete horregatik. Total, eta etxo, nik jaso genunean saria nik aipatu nun, ze guai dagoen ikusten beste giputxi, baina giputxi, zenbat taetar publiko artean, eta ez bakarrik publiko artean, baizik eta parte hartzen ez da. Nola aprobetxatzen dugun aukera hoi, gauzak egiteko, sortzeko, eta alik eta Bilboa junberra daukaun, baiten degula ez da, eta mugitzen gehan, eta nik uste oso polita dela hoi. Garrantzitsua da, baina taetik ikasten dezu ez, zoz nahi balin bazu egin bar da. Telefonok ez du sonauko, askotan esan digute hoi, eta, bueno, azkenek kalte kolektibokin, edo aurrek urten ingenuna, edo fumasekin, eske, esperientzia beti iguala da, divertitzea eta gauzak ondo itea, baina kriterio bat, guk sortutakoa ez... Bai, hori da. Bai, nahi taen Sandra Ferrusek esan zidan, telefonoak ez du jotzen. Lan egin nahi baezue, zuekin barko dezue. Eta ostras, nik hortik aurrea, ikuspegi aldatu nun, eta egia da hortik aurrea gauza gehiago egin ditu dela. Hemen txatean galdetzen dute, ean nun ikusi daiteken, berriro ikusteko aukera izango dugun, fumas ikusteko aukera izango dugun. Daukago emanaldi bat, ekaineko 22an, San Juango tokian, bai da, eskerrik asko, sarrera librea da, osea, que super aukera polita da ikustea juteko, partekatzen dugu emanaldia, gara gu, eta gero dia, zakit, Zurriola edo Binai esango nuke dara. Bueno, Bernarda Alba clown egiten duten antzekitalde oso politoan nik ikusten daukat eta oso divertigarria da. Eta hortik aurrea, bueno, aigia saiatzen, antzerki laburrek ez dira errexak mugitzeko. Beraz, saiatuko geha erukitzen gure zirkuitutxo bat, bestela igea hitz egiten beste antzerkiekin lotzeko eta posolako pak ezberdinak egiteko. Eta printzipioz, ekainako 22an, San Juanen, Donibanen. Hala. Gorka, badakizu, hemen zuk galdetu eta erantzuna. Sarrera librea, Gorka. Gorka, sarrera libre. Galdetzen jungoa publikoi, a ber, Gorka. Gorka. Eta bestela jarraitu zaretan, eta hortxe jungoa. Eta ekarrik Gorka gehiago. Asmo haukazue. Gauzat esan hori barkatu, Guk Gorka asko maitu dugu. Gorka gehiago, igual Gorka batekin nahikoa. Gorka gehiago igual, too much. Gorka maite zaitugu baino, zu zea bakarra eta errepik ezina eta beste bat igual gehiagik izango zen, maitia. Barkatu maik. Galdetu nahi zuenea ze asmo haukazu obrarekin, bertxo luzea sortu, horrela geldituko da eta pixkat mugitu, beste obra bat berri bat, edo bakoitza bere bidea jarraitu. Nire aldetik behintzat, ez dugu asko hitzein hau, baina nire aldetik behintzat guaintxe bertan luzatzeko ideai pausa eman behar diot. Beste gauza batzuk dauzkeu luzatzeko hendik eta beste gauza batzuk montatzeko, baina... Badakitzein. Baina, osea, ez da deskartatzen den gauza bat, nire ustez, baina igual formatu ere jakin inbardan noiz
utzi daun bezala eta noiz luzatu, porque azkenen brebe baten xarma, labur baten xarma ere egitazko gauza bat da, ez da... Bai. Txiklea estiratzeagatik, ez da maitzagonak lortzen. Ondo dagoen moduan, horrela oso lan... Osoa da. Bai, Osotan da, ura botatzea zopari, ez da? Gure obran hasieratik 00 bai buruan zeola bertsio luzea. Eta ingenun horrelako lagin bat hor presentatzeko, baino jatorrizko ideia luzea. Claro. Eta kasu honetan guztiz kontrako, ez? Idatzita dago arina izateko. Bai. Hor mantendu. Bai, aldiz, jungian lehenengo urtea, kalte kolektiborekin, taekoak ere bai, gure obrak zezkan 7 minutu zerbait, oain dazka 35 minutu, eta oraindik badaka ibilbidea. Fikzioa, buruzari gara kalte kolektiboa. Hori da. Eta orduan fikzioak badaka bizirau penaia 2 urtekoa, eta eske jendea etortzen da ikustea eta esaten du eske gehiago ikusteko gogokin geratzen gara eta gaina badaka estiratzeko potentzial hori. Orduan nahi gea prozesuan eramateko ordu betera eta orduan mugitzeko antzerki zirkuitu tradizionalean. Nik esango nukela fikzioetzean bai daukazuela da estilo propioa, ez dakit propioa ez, baino estilo bat. Bueno, nik uste teknika ez dela propioa, teknika da sortutakoa ja, baina estiloa dela bastante propioa gurea. Tori polita da. Bai. Irrikitan ikusteko bertsio luzea edo beste proiekturen bat edo... Nik ez dut ikusi. Gure ikusi nahi dugu, bai. Baita ere, bertsio luzea nik ez dut ikusi. Eta nahi dut ikusi. Irainen 14. Asko gustatu zait esan dezuna ez, baita bakoitzak bere nortasuna bezala ez, batzuk antzerki laburra izateko jaioak, beste batzuk ez, eta bueltaka geratu naiz ideia batekin, Andrea, betu duzula, fumasera bueltatzen naiz, ondo pasatzeko zerbait dela eta ez dagoela transfondo gehiago. Bai. Hau da intxikuritatea hitz egiten, Ni nago super alde, gauzak ez izatea beti drama bat, sakontasun berezi bat, eske zergatik eki berdu beti denak sakontasun hori, ezta? Nik uste bai komedia bat egitea, ondo egitea, komedia on bat egitea bai badala lan sozial bat eta behar dala pixkat barrutik sendatzeko eta ez zergatik beti denak nahasi bargaitu barrutik edo ezakit. Baina ez zaizu iruditzen joera badela hori? Hau da, niri bai iruditzen zaidala, ez dakit agian publikoa igual bihurtu gara oso exigente, edo agian hainbeste sorkuntza lana daude, agian elkarren gandik desberdintzeko edo badagoela joera bat denak eduki berduela, 4. 5. buelta bat eta gusnarketa bat eta... Bueno, askotan errexagoa da, batzutan idazteko eta sortzeko pultsioi sortzen dela gaizki zaudenean. Eta orduan botatzen duzu hor, terapia modun, eta gero horrekin zerbait egiten duzu. Komedia aldiz beste toki batetik sortzen da. Egia da bau dela komediak badakatera kutsu irautzaile bat, zerbait protesta egiteko asmo bat, eta honek etzekan, horretik bain nire aurreritzia komediak ez dituzte sariak irabazten. Horretik indua zen hain lasai sari banaketara. Gaina sinopsin jartzen zon, lehenengo esaldi da, hay que ponerle peso. Bai, oso ados, gaina iruditzen zait antzerki mundun garrantzitsuna dela momentu honen harrapatzea bai aktorea, bai publikoa, bai tema, ez? Gai ere egun batetik bestea aldabindaik reakziok eta nik uste hor daola magia hoi, ez? Eta komedia beti ondo dator, niretzako behintzat, porque bizitzaia bastante gogorra. Bai. Nik uste hori... Fumas badauka 4. eta 5. buelta hori, baina jolasean. Sorpresak dauzka, etengabean, baina hori sakontasun txungo batetik ez, baizik eta jolasatik. Eta hori oso interesgarria da, eta nik uste hori horrek erakartzen duela, pila bat. Eta oso zaila dela bai, oso komedia egitea, ze bai, dramak eragiten du zerbait, barkatu, publikoan, baina komediak ere bai, bada publikoa ere aldatzea. Parre egitea bai da,
eraldatzea barrutikan eta gero hori espresatzea ozen. Osea, gertatzen dira gauza barrutik. Bai, eta nik uste dut gaina, Amaiak esan duna, 4. eta 5. buelta hoi, igual ez daukeu guk jarri beharrik. Igual publikok ere eman daikio buelta bat. Guk ondo itxema dauk gurri lana, publikok askatasun guztia dauke 4. eta 5. buelta hoi emateko be burun. Eta hoi, Ni bat nago horrekin, ez da, komerion bat askotan etxeko lanak usten dizkizu. Ateratzen zara momentuan oso goian, baina gero denborarekin aipatutakoa ez, badode hor como rekadito txiki batzuk, esaten duzu, begida. Zondo pasadu, baino badaukator, ez dakitkoa, ate batzuk edo gurpil batzuk, buelta bat ematen. Guztiz. Bai. Kike Gonzalezen Superman kantua bentzuten ari gara. Nahiko fumas giroan sentitzen dut kantua, entzungo duzu lasaiago. Baina ordu dugu, azken ordukoaren bila joateko, segituen jarraituko dugu bizpairu minutu gaurko gonbidatuekin, baina azken ordukoaren bila egin behar dugu bidea, Aritz Santamaria lankidea gure estudio zentraletan. Prest da eta Aritz, egunon? Egunon bai, bada memoria historiko izango dugu izpide jarraian, izan ere Segoviako espetxe frankistan espetxeratutakoak gogoratu dituzte Madrilen. Franco hiltzeneko 50. urte horrenean ekitaldian barron egin dute. Izan ere, diktaduraren aurkari ziren dozenaka euskal herritar pasa zen hortik. Azken urteetan, 90 bat euskal preso hain zuzen ere. Azaldu dutenez, espetxeak 2 fase izan zituen. Lehenengoan, emakumezkoen kartzel zentrala izan zen, eta bigarren fasean preso politikoak izan ziren nagusi. Aipatu dutenez, zetako lehen presoa 1979an iritsi zen, baina 1970ko hamarkada hasieran euskal preso kopurua gora egin zuen nabarmenki. Segoviako espetxetik 29 presok ihes egin zuten 76an, eta kasualitatez, gaur betetzen dira 87 urte Ezkabako espetxetik 785 presok egin zutela ihes. Beraz, asteburunetan planik ez baduzue, ekipo, jakizue asteburu honetan presoak eta haien familiak omenduko dituztela Ezkabako mendi magaletan, Iruñean. Eskerrik asko, Aritz Santamaria, eta bagoaz aurrera gainera mai telefonaren bestaldean dugu, uste dut, gaur, elkarrizketa hau nolabait borobiltzeko falta zaigun protagonista beraz. Protagonista bera, Eider Villalba, uste dut, telefonaren bestaldean dugula. Eider, egunon? Kaixo, egunon. Zorionak, Eider, lehenengo gauza ere. Eskerrik asko. Kalte kolektiboko kidea eta etik ateratako beste aktore puska eta 7 urte eta erdi obrarekin aktore honenaren saria Pabellon 6eko 12. Antzerkiarinaren jardunaldietan. Xabin Fernandezen testua, Kimez Etxaberekin batera, izugarrizko lan polita, ze sensazio, Eider? Bueno, oraindik pixka bat aterrizatzen. Bai, eta hori pasatu dela denbora, baina bueno, bai. Pozik, oso pozik. Azkenean, hori, badira ja 3 urte Pabellonen aurkezten dugula gure burua, ekipo ezberdinekin, antzerki ezberdinekin, eta beti da oso esperientzia polita. Denak oso ezberdinak, baina denak politak. Eta, bueno, horrelako errekonozimendu bat eukitzea, niretzat bintzat izugarria da, ez? Pabellon bezalako leku batek zuri sari hau ematea, ez? Beti da oso pozgarria, zoragarriak dira bertakoak, eta horrek ematen dizu indarra ere aurrera jarraitzeko, ez? Entzun ditut nire laguna komentatzen inseguridadeak, eta badakigu zer den hori, elkarrezagutzen gara ere bai, eta honek ere ematen dizu, ez dut esango inseguridadeak entzen duenik, ez da pozima bat,
baino, bueno, bai ematen du aurrera jarraitzeko hor, motivazio extra bat. Bai, gainera, Ider, nik badakitu azken urteetan, ez daki, baino, hauek dira zure udaberriko udalekuk, ez, edo horrelako, zeu, bai. Juten zarela, bueno, han loiten, egun osoan pasatzen, zakit, esango genukela, hor, ja, bihurtu zara antzerkiarinaren aditua. Bueno, ez dakit horren besterako, baino bai, niretzat da oso momentu polita, urteko oso momentu polita. Eta, bueno, nire kideek esan duten bezala ere bai, astebururo joan naiz, ez bakarrik guri tokatzen zaigun asteburuan, baizik eta astebururo ikusi antzerkia jendearekin egon, eta bai, udaleku batzuk dira. Lan egiten, baina udaleku batzuk. Gustora. Bale, bueno, eta zurekin bukatzeko Eider, badakigu lanean zaudela eta aizu, epaia izango zara Donostiko Gaztean zerkito paketetan, Kimetzekin eta Irati Muñozekin, erronka berri bat, oze? Bai, erronka berri bat, beste aldean egotea tokatu zait, ez? Beti, txarina jasonean ere, ez, eskerrik asko epaimaiari, eta orain ni naiz epaimaia. Bueno, bai, beste esperientzia bat, gogoekin, eta bueno, eskertua ere bai, nire kidea Irati eta Kimetz izango direla, eta beraiekin nire primeran ari naiz, eta konfiantza daukaz bereingan ere, orduan, bueno, ustez oso ondo moldatuko garela. Bueno, Eider, basandakoa, mila eta zorion. goza politak ikusiko ditugula baita ere. Bai, zorionak, animo erronka horrekin epai izatea seguro erraxa ez dela izango. Eta eskerrik asko tartetxo hau hartzeagatik zure lanean, bakizu, bigarren kafe, hirugarrena, laugarrena eta nahi dezun kafera hartu dezakezula gurekin nahi duzunean. Muixo handi bat. Bai, mil esker, Venga, muixo bat den noi bezarkada bat. Aio, Eider. Amor, aio. Ala behar zuen, zu bezala espektatiba talare. Eta goizeko 11 eta 5 minutu ditugun honetan, gure gaurko gonbidatu eta ez da nola esan, festa honen kidere izan zareten iruroi agurra ematea besterik itzegu geratzen. Aurrera egin behar dugu, plazer bat izan da, Amaia, Omar eta Ander, zuekin bigarren kafea hartzea. Esango nuke hiruetatik Amaia gurekin kafea hartua zuela, ez, Amaia? Ez. Ez duzu inoiz gurekin kaferik hartu? Igual, zutaz hitz egin dugu zu jaingo, be. Seguro bai. Bai. Pasaden astean. Ni behintzat garbi daukat, Amaia Kirogari buruz hitz egin dugula bigarren kafean, baina uste nuen zurekin zela. Hola, pixkat txukuna gualitzateke, baina ez zugabe egin dugu beraz, iruroi, mila esker, beraz, bigarren kafe hori ere hartuko du etorkizunean, izan elkarrekin edo banaka, sormen prozesuan dituzen bestelako lan guztik ere. Eskerrik asko, onbidenegatik. Ni esker. Oraingoek zain lehengoek, ez dakit gehiago erraiten alduten soek, gauzeko hor diraute gaur estutzen haute, lehen babesten induten besoek, bat gehi bat bi batek daki nola hitz egin beste barne bati, matematikoki ez da gokitoki guzitan zer erabaki. Bakarrik, nago hemen, noratu nahi, ez dudan guzti horrek, Xabelean baldan, iraunkorra den ezer. Bakarrik nagoen bakarrik, nago hemen, noratu nahi, ez dudan guzti horrek, Xabelean baldan, iraunkorra den ezer. Maiz egin dut kale, jaso zale, adosare, orain bare, jarri parez pare, baina izan gabe, bikote deituko diren bi bakardade. Gutxi da sobera, zer dara matlotara gau ezoera, konprenditzeko oraino goizote da noiz galtzen den norbait eta noiz norbera. 11 eta 7 minutu ditugun honetan, bagoaz aurrera eta segituan gure hurrengo gonbidatua, gaur ostegunak geldiezin da. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
Berrogeita 3 gradu, 18 minutu, eta 5 segundu iparralderantz, eta 2 gradu, 14 minutu, eta 51 segundu ekialderantz. Bertan kokatzen da Itzurun hondartza. Bertan daude, 150 metroko luzera duten kare harrizko pareta vertikalak. Bertan, egiten da herria harri. Gozotan galtzen naiz. Ez da kontzertu soil bat izango. Ikuskizun errepika ezin bat izango da. Horrelaxe iragarri zuen Jon Maia sortzaileak asteburu honetan Zumaian eskainiko duen emanaldia. Tira, emanaldia edo omenaldia, inspirazio iturri izan baitu Maiak kostaldea. Hilabeteak daramatzagu kontzertuaren zai. Irailean egitekoa baitzen, baina Maiak berak esan bezala, mareak, asteburuak, eguraldiak eta kantuek bat egingo duten data berri baten bila, udaberrira begira jarriko gara. Betirako ziren garaira. Txiste hau honezkero egingo zioten ziurrenik, baina bai, data berri bat gara. Eta data hori maiatzaren 24 da, larun bata. Horregatik telefonoaren bestaldean dugu Jon Maia, jakiteko ea urduri dagoen ala ez. Egunon, Jon? Egunon. Urduri dagoela, uste dut erantzun beharrik ez dagoela. Ahotxean nabari zaiola, ardura era zama. Lo gutxi egiten dut egia esan da, gero eta gutxiago gaur goizeko lauretan esnatu naiz, ja, eta gero eta gutxiago sartzen naiz egoera hauetan beti gertatu zait, trance moduko batean sartzen naiz, gero eta gehiago, gero eta burua azkarrago funtzionatzen haste zait eguna hurbilduala, zer hobetu dezakedan, zer aldatu, zer azken erabakiak hartzeko, eta egia esan da, burua jute zait asko, eta dena alik eta ondoen eta ederren gera dadin, ezta. Zenbat aldiz begiratu duzu eguraldiaren iragarpena? Beitu, azken egunetan gutxi begiratu dut, ez daukat begiratu beharrik. 10 pausoro norbaitek gogorarazten dit. Nola dagon. Orduan ez daukat telefonora behitu beharrik ere. Egia esan da, kontzertuaren atarian eta bideo hontan, nik uste gauzari politena gertatzen ari zaidana da, ikustea eta konprobatzea herriak nolako ilusioa daukan, eta ze implikazio, ze konplizidade adierazten diran, adineko jendeak, edo zeinek, kalean etengabe. Eta, aparte, egun osoko egitarago antolatu degula, eta herritar asko implikatu direla, hori ala izan dadin, giro bat dago, ezta? Eta, horrek ematen diran poza, kalkula ezina da. Kontzertuari buruzko mezuetan irakurri dugu, harriak mintzatuko diren gaua. Zenbatetan mintzatu dira honezkero harri horiek Jon Maiarekin? Zu pentsa Itzurun hondartza oso ondo deskribatu dezu, eta esaten dugu dela lurraren historiaren liburua, ezta? Hor ikusten ditugu orrialdeak, harri plakak, batetik bestera 100.000 urte daude, eta hemen zutik ikusten ditugu, liburu bat zutik ikusten dezunean, orrialdeak ikusten dituzun gizara, ezta? Eta imaginatu zer ez duten ikusi harri hoiek, ekaingoko bazulotatik itsasbeheretan janari bila etortzen ziren lehenengo gizaki haietatik, ternuarantz partitzen ziren, hondartza aurretik abiatzen ziren galeoi eta zurezko baleontzi horiek arte, gerra zibilak, karlistadak, ikusten dituzu argazkizarrak, Zumaiako argazkizarrasko ikusten ari naiz egunotan, eta kartelare horietako batekin egin dugu, eta ikusten duzu, eta impresio handia egiten dizu, ikusteak nola dena berdin dagon, hondartza berdin dagon, gaur egun, eta
orain dela 100 urteko argazki horietan, ezta? Baina personak, erabat aldatu garela ikusten da argazkitan, ezta? Baina hondartza berdin dago, segurazki 100 urtetan, ezta? Berdin edo antzeko. Gure historiaren lekuko dira, eta ametxen antzokia esaten diot nik, Manchesterreko zelaiari bezala, baina benetan, ezta? Baina benetan. Diruz ezin da eraiki Itzurungo hondartza bezalako estenatotki eta antzoki bat. Wow. Lerroburuak sortzeko makinaria, Jon Maiak badu Itzurungo hondartzak olatuak sortzeko duena, baina tinkoagoa. Liburu bat ezela irudikatu duzu hondartza Jon, eta liburuetan izan ohi dira protagonista bat baino gehiago, gau, eta egun honetan ere izango dituzu alboan lagun asko, ez? Ez dakit artean irakurri dugu agian Einaute Lorrieta, Inpernuko Jareak, Zumaiako Ardajoleak, Zariak Oru Eskola, kolaborazio asko espero ditugu larun baterako? Bai, esan dituzun gehienak herrikoak dira. Eta gero, nerekin kolaboratzen dutenak, normalki, kontzertu handitan, Zaria Aurra Bezbatza, Koru Eskola horretakoa, eta Gernikako Ros Dantza Akademia, hoiek ere nerekin egin izan dute, Euskaldunan eta bar, eta gero herriko astindu dantza elkartea, eta Inpernuteko Joareak, Zumaiako Adarjoleak, Adarjole ejertzito bat egongo da, eta Candido Uranga, aktorea ere bai, eta gero kanpotik, ez urrutitik, Getaritik bai dator, Einaute Lorrieta egongo da, eta gero beti egoten dira gonbidatu batzuk, bereziak aterako direnak, kasu hontan ere, eta nire ohiko gaien bueltan identitatea, hizkuntza, emigrazioa, horren bueltan ere gonbidatu ederrak izango ditugu, eta baina, protagonista nagusiena lekua bera izango da, lekua bera, lekuari kantatuko diogu, eta leku hortan, pareta hoien artean eta itxasert hoietan pasaditudan ordu guztitan era urtzarotik, etxea bezala sentitzen dut, leku hori, eta han sortu dira nire hainbat kanta, han jaio dira, han ernaldu dira, hobeto esan da, itxasoa gara, itxasoari begira, han dago Zuaitza, Benitoren itxasoari begirako Zuaitza hondartza gainean dago, ari ere kantatuko diogu, han bertan, ez da, lehenengo aldiz, hainbeste kontzertotan bere irudiak erakutsi eta gero, eta Welcome to Beach, edo Egunon gozategirena baita ere, edo Marea Biziak, Kepa Junkerarena, edo beste hainbat kantu, bere amaren sabelera itzuliko dira, ez da, hori magikoa izango da. Magia hori goza dezazula nahi nuke, Jon, Marea bajoan harrapatuko duzue, olatua ere fin xamar, ez dakit itxasotik emanaldia ikusteko aukera badagoen, edo nora begira gongo zareten, hau ja interes personaletik egindako galdera da. Printzipioz itxaso barea emana dago. Horregatik. Orain dela gutxi hitz egin dut Jangoikoakin, Joseba Egaña dauka izena, eta Euskalmeten egiten du lan, eta Zumaiarra da, eta orduan, bera da beste konplize horietako bat, egunero partea bidali didana, eta, printzipioz larun baterako, 13-15 gradu egingo ditu, haizerik ez apenas, zerua oskarbi, eta itxasoa bare egongo da. Eta, itxaso bareakin, txalupaz noski hurbildu leikela, eta, espero ez itxasoa gara literala ez bihurtzea, ez egotea denok itxasoan harrapatuta, eta lasai egoteko aukera izango dugu, nahi duenak etxetik aulkiak eraman ditzake, hondarra bustia egongo da, marea, ez dira oso marea biziak, baina hondar bustian egongo da jendea, ez da, eta harriak mintzatuko dira, eta harriek argi egingo dute, hori datu importantea, argi egingo dute, segurazki inoiz ikusi gabeko zerbait ikusiko dugu hor Zumaian, eta horrutziko dugu misterio pixkatekin, ez da?
Jon Maia Soria, gozatu asko eta datorren astean egunen bat atxeden hartzen utziko dizugu eta kontatuko diguzu nolakoa izan den aste arte edo aste azkenean. Indarrak berreskuratuta dituzunean, ze uste dute azken aste hauetako energia guztiak ere, larun bateraino iraungo dutela, baina igandean aje emozionala eta nekea denak pilatuta izango dituzula. Beraz, atxeden hartzen duzunean egingo dugu itzordutxoa. Dudarik ez, eta bueno, bakarrik nahi nuke gogorarazi egun osoko egitaragoa antolatu degula, goizetik giroa egongo da, arratsaldean giroa egongo da, koroak ibiliko dira kalean zehar, Euskal Herriko kantuzale guztiak etorri daitezke, kantuak kantatzera gurekin kaleetan, eta sardin janak, eta porrotx, aurrentzat arratsaldeko 5:00, eta bueno, giroa egongo da, kanpotik ere jende asko espero dugu, eta bueno, animatzen da jendea azken kantu bat gara bizitzera, eta bueno, garenaz gozatzera. Jendeak goza dezala eta baita zuk ere, Jon. Eskerrik asko eta datorren aster arte. Eskerrik asko zuei. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta goizeko 11:19 minutu ditugun honetan, esan dugu, gaur osteguna geldi ezin zetorrela, eta bagatoz protagonista gehiago aurkeztera, hementxe bigarren kafean. Respirar para sacar la voz, despegar tan lejos como un águila veloz. Respirar un futuro esplendor, cobra más sentido si lo creamos los dos. Liberarse de todo el pudor, tomar de las riendas, no rendirse al opresor. Caminar erguido sin temor, respirar y sacar la voz. Bechdel testa ezagutzen duzu. Test honek kontsumitzen dugun fikzioan dagoen genero arrakala ebaluatzen du. Zinema, telesaiak, antzerkia edo dozein ekoizpen artistikoetan. Horrela ezagutzen da Alison Bechdelek komiki batean islatu zuelako. Zertan datza? Bechdel testa gainditzeko honako ezaugarriak eduki behar ditu lan batek. Gutxienez, izena duten 2 emakumezko pertsonaia agertzea, elkarrekin hitz egin behar dute pertsonaia horiek, eta hizketaldia gizon bat ez den beste zerbaiti buruzkoa izan behar du. Hori ez baduzu gainditzen, ez duzu Bechdel testa gainditzen. Tiempo que clava, me traba, la daga me mata, filuda la flama sin calma, que de las manos se me escapa, pero tengo mi rincón florido, sacar la voz, no estoy sola, estoy conmigo. Eta harrigarria bada ere, pelikula askok ez dute betetzen. Baina noski nola beteko dute bada, fikzio hori sortzen duten lantaldeetan ere, emakumezkoak azpi ordezkatuak badaude. Eta horrek, galdera serio egotara garamatza, zer falta da, zein falta da, eta zergatik. Ikusentzunezkoen sektoreko genero arrakala gai konplexu eta alderdi anitzekoa da, eta pantaiako emakumen irudikapenean zein sektorean lan egiten dutenen tratuan eta lan baldintzetan agertzen da. Horregatik beharrezkoak dira auziari helduko dioten ikerketak. Eta horretan ari da Garaziarrek ikusentzunezko eta indarkeria matxisten aurkako lehen protokolo feminista garatzeko. Zertarako? Entxegoetan, filmatzeetan, eszenatokietan eta platoetan indarkeria matxistak prebenitu, identifikatu eta horiei aurre egiteko. Eta beraz, gurean dugu gai honen inguruan hitz egiteko, egunon Garazi? Egunon Goiuri. Zer modu zaude? Ondo, gustoa, emainoteak intzekin. Gustoa, ze ondo. Nik aipatu dut badela helburu batez, badagoela hor lehenengo protokolo feminista hori sortzea, baina agian lehenengo helburua da isiltasuna puskatzea, ezta? Bai, bueno, ikusten ari gara gaur egun mitxun sorkuntzakin 2017 urten ja pixkat feminismo global bat sortzen hasiara, gero hashtag feministera izena ezaguna izaten nahi dana, Josi te creo, ja hemen gertugo kuentalo, zuk esatzen bezala isiltasuna hausteko, eta pixkat bai, hortik abiatuta oso garrantzitsua dalako gure arten komunitate bat sortzea, hoi dalako azkenen ingurune seguru bat sortzea lortu deuna, gure lekua behingoz, eta behintzat hor indarraitea esan dezun bezala isiltasun hori hausten. Isiltasuna hausteko lehenengo pausoetako bat, galdetegi bat izan da, galdetegia egin duze, orain ja erantzuteko epea
amaitu da. Zabaldu duzu galdetegia ikusi dut sareetan, WhatsAppez, erantzun asko jaso dituzue? Ba, guztira, 80 erantzun, eta egia esan oso pozik gaude, ez geneukan ez da helburu finko bat, baino kontu neukita zimako hain dela gutxintzuna 312 erantzun jaso zitula estatu mailan, EAEko batentzako 80 erantzun oso emaitza ona da, beraz oso pozik eta eskertuta gaude parte hartu den guztingatik. Orain galdetegia amaitu den honetan, ez dakit zenbateraino kontatu dezakezun, ez dakit erantzunak badituzue, jaso dituzue eta kontatu daitekeen zer den jaso duzuena. Bai, noski, isiltasuna ustea gatoz, así que horrekin bai, eta nik hemen ekarrezkizuet datuk, egia da, bi inkesta sortu behar izan diteula, bat gazteleraz eta beste euskeraz, eta hoa indikan mediak atetzen egiaz, bi inkesta partez dian, baino hola lehen datu hola garrantzitsuk, 148 adibidez pentsatzeue ez dala segurua sektorea, ikusentzunezkona eta artestenikona, eta ja datu zehatzagota balimagoaz, 153 esan du indarkeria matxista jasandula, 160ek ikusi indula, eta 165 baino gehiok biktima izan den norbait ezagutzen dula. Orduan, zimako emaitzetatik galetzen ziguen aurrekon, ez esperatzen duten antzekoa ez, noski oso antzekoa, eta gure predikzio guztik beteia, eta egia esan oso alarmantek dira emaitzak, ze 100koak izan barzun, 0. Eta denak, ia denetan, 150 gora igaitziten, beraz argi dago, protokolo baten beharra, hortxe dagoela, zailtasunak goikoitu narren, ze azkenen dena lotuta dago, hor botera harremanak daude, askotan, inkestain aurretikan ingenun sektoreko emakumekin elkarrezketa sakonak euki. Eta orduan asko esatez diaten, protokoloa bai oso ondo dago idatzitako zerbait eukitzea, baino gero, zailtasuna daude esan zure gainetik dago norbaitek zerbait inbali maizu, kontatzezu ez, sektore hau oso zaila da, gero esatezuen, igual ez diate gero deituko ezakize proiektutako. Orduan ez da bakarrikan indarkeria psikologikoa, indarkeria sexuala, hor da baita indarkeria ekonomikoa, hemen oso garrantzitsua dara sektore honetan, ze zailtasun ugari sortzeitu. Hemen asko gustatu zaita aipatu duzun kontzeptu bat dela, emaitzak izan bartzuela 0. Helburu hori dela, 0. Eta ari gara komentatzen 160tik gorak biktima bat ezagutzen duela. Bai, da 100 oso altua, eta, nik uste inorrei ez diola, nahi behintzat ez diate harritu, tamalez hola izatea, eta nahi ez diten harritu, eta gizarte orokorren nik uste hau argitara ematean ja ofizialkieta dena ez da, alaren entzun baiteu ez, ez dakit aurrekon atatzezean, aktore bat bere senarrakin esaten, oain ez zindu ez, gizonak ez zindu zer esan, gizonak beldurtuta gaudez, zerren beldurtzeaztu. Nik esango izut egitan zertan bildurra. Bildurra da, ni nire lan ingurunea seguru ez jutea, estereotipatuta egotea, konstanteki demostratu behar izatea, bira baten nahi ezentzutea, emakume izateagatikan bakarrik, hoi da bildurra. Eta ez, zuk sentitzezu noiz, ze beldurra almaukazu zerbaiteagatikan da. Orduan, olako komentario jasatea oingurun, baita, jazten da ez errin, baina zena izu dino, komentariot, ez zin, ez dakit. Eta orduan, uneko horiek argita garbizteu egoen dikan aldaketa sakona emardara eta oso injustoa dela gertatzen nahi dana. Aldaketarako protokoloa ezinbestekoa izango da, protokoloa sortzeko gaur zurekin ari gara izketan, baina hemen badago lantalde handiago bat eta badaude erakunde batzuk horren atzean. Bai, gaude sartuta EHU, ni horri ikertzaile modun, gero dago hemen elkartea, EAB Euskal Aktoreak, eta Kasei Gune eta emakunde baita. Hoi dena gaude lantalden, eta horiek izango behar duradunak protokolo horrei forma ematen. Izango da lehenengo protokoloa, esan dudan bezala hemen, Euskal Autonomia Erkidegoan, badaude beste batzuk, okerrez banago, Galizian, Valentzian, horiek ere aztertu dituzue? Bai, noski lehenengo pausa izan zen horiek aztertzea, ze azkenen lan potente bat jain dago, orduan eredu bezala erabiliko iteu, bai hoi eta bai ikerketak jain dago denak sektorekok, eta bai egia esan oso lagungarria ere izaten, ze oso ondo daude strukturatuta, eta horietan oinarrituko gea bai. Aipatu duzu, oztopoak izango dituzuela, aurre ikusten dituzuela oztopoak, galdera oso zaila da, baina badakizu ez zein izango den handiena?
Egitan efektiboa izatea, nik uste, egitan implementatzea, eta azkenen haue baita lehenengo protokoloa da, orduan zaila da, no? Lehenengo aldik beti dia zaiak, baina, gu saiatuko gea baita, inkesta hortako zanez, egitan protokolo behar errealei egokitukoan protokolo bat sortzea, ez genuen nahi guk, Balentzako protokolo nahi indurako guke bai, ez guazen ikustea hemen ze gauzak sortzean, guazen emakumekin hitzeitea, guazen inkesta bat zabaltzea, eta behar hoiei egokitutako zerbait sortuko dugu. Zaila da, baina hortikan oso ideia garrantzitsukatea dira, fokus grup batzuk baita nahi diteguin parte hartu duen emakumeekin edo gizonezko baita posible dute parte hartu. Ez badaude horre baita LGTBI kolektiboko batzuk erantzun duela, pertsonak erantzun duela protokoloa, eta behaien historiak baita oso garrantzitsuk dira, ze askotan baita behaia jasan behar izan dituzte kontatzeko dauden gauza asko, orduan behaia baita emango hitza, eta ea elkarrekin, esatezun komunitate hori sortzen, bai, Yo no camelo perfume de Nina Ricci, sin más del libro de la Silvia Federici. Será mejor que traten mejor esas bichis, no sea que... Nik aipatu dut ikusentzunezkoaren genero arrakala anitza dela eta forma asko hartzen dituela eta batetik badagoela hori ez, bertan sektoren lan egiten dutenen tratua, lan baldintzak, indarkeria egoerak, baina bestetik ere hartzen duela isla emakumeak nola agertzen garen pelikuletan, fikzioan eta errepresentatuta. Ze, eragina dauka lantaldeak horretan, eza? Bai, noski, dena azkenen zirkuloa da, dena lotuta, eta historian zehar daukagun memoria sektoren, oso gutxi aldatua, hor dago, eta horregatik handia importanteko lako ekintzak, aldatzen hasteko. Estereotipa duta duten jarraitza dut, nik hemen datu bateatean nun dago Spanish Film Policies and Gender liburua, Yara Fernandezek indakoa, hor aztertuzun 1980-etik 2000 eunekotan, adibidez, emakumeek zenbat duen makillajen, zenbat sonidista, zenbat ikusteko ze estereotipatuta egondan historiatikan gure rola sektoren, eta adibidez, datu oso esangoratxu bat, 1980-1990 adibidez, Espainian nintzian pelikuletan, 1,40 bakarrik izan zian sonidistak emakumeek. Wow. Eta pasatzen bari magea, hamarkada berdinen estilista edo makillaje edo pelukeria egaitzeiten, 1,45 baino gehiago ziala emakumeek. Eta gaur egun, unekoiek bai aldatu diala, sonidista emakume gehiago daude, eta dena, baino egia da, oaindikan hor aldatzeko lan potentea daola horretikan. Horretaz ere hitz egiten da asko musikaren industrian, ez? Bain dela hilabete batzuk euskal abeslari batik esan zuenean, diskriminaziorik ez zegoela euskal musikaren industrian. Bueno, abeslari eta musikari askok esaten zuten, agian zuk ez duzu ikusten estanatoki gainean diskriminazio hori, baina zenbat argi teknikari emakumezkorekin egin duzu lan, zenbat soinu teknikari, grabazio estudioetan burua, disko grabatu dituzun diskoetan, zein izan da liderra grabazio estudio horietan. Arrakala ez da soilik hemen ikusentzunezko sektorea aztertzen duzunean, ez dira soilik aktoreak. Hemen ari gara hizketan sektorea bere osotasunean eta hartzen dituen adar guztietan. Bai, horregatik guk baita inkestan galdetu indeuz, zelan kontratua mota daukaten, zerta dedikatzean, ze aspektu guztiek zuk esatezuna kontu neukin nahi diteu, eta bai oso garrantzitsua da dena barne hartzea. Galdetik, emakumezat soilik izan da? Berez edozenek altzun bete, baino egia da, ez dakite, unekotan nola itzein da, 180 handi bat emakumeek izan diala, eta gizonezkoak baita parte hartu du, esan deten bezala, gehienak 1 handi baten gizonezkon kasun LGTBI kolektibokok. Bai. Hau gertatzen da, asko indarkeriari buruz hitz egiten dugunean, eta ez, agian interpelatuago sentitzen garela emakumeok, eta gizonek agian espazio horietan esaten dutela, hau ez doa nerekin edo galdera hau ez da neretzat, baina bueno. Bai, gizonezko batzu jaso du eta esatzen, baina nik hau bete behat, igual zerbait ikusiztu, esan nahi dut, denak bali mauko zerbait kontatzeko, eta laguntzeko bali da noski, noski. Pero es que no es ninguna de las dos, lo que sí está seguro es que es mala. Las mujeres no somos ni malévolas, ni malignas, no engendramos el demonio y tampoco somos santas o que nos santificamos cuando
protokolori gabe, esan nahi du, babesik gabe. Gaudela, babesa ez ofizialak edo sareak, komunitatea, lagunak hori badagoela, baino helburua badela, ez? Protokoloak babes hori sortzea eta eustea. Kalkulatuta daukazue noizko egongo den burututa, asmoa badaukazuten noiz egongo den ja sortuta protokolo hori. Bai, guain esate zituen bezala emaitzak aigea analizatzen, eta gero udara parte izangoa ja lanen hasiko geana protokoloa diseinatzen, bere hortan, eta udara pasata iraila urrialdea nahi deuia publikatu, baita zabaltzen hasi, eta ja efektiboa izaten hasteko. Eskerrik asko Garaziarregi gurera etortzeagatik, kontatzeagatik ikerketa honen berri, adi jarraituko dugu, zer moduzan zuen prozesua, animo asko, lan asko duzu oraindik. Baina gustoa, borrokatu marreo, hasi que a tope. Hartuko dugu bigarren kafe bate aurrerago, eta animo. Mi esker, agur. Muxu trukirri barre bat orkampoa, lapurtzea bat zen. Ta hemen ordea musu bakoitza berdin, zeinen garestide. Oroitzen nola itxizituzten herriak, inorri inondik ignorantzioateko asmotan, inork ez du bizi izan dutena, hainbat muralari. Goro bierrik intzaizkion esperoa, inoz libratuko bituen botikari, hemen espero azkain beste izanik, ez da sendagairi. Eta zebete izan den, askatasunitza zenbaitena ondan, Gazten garesti benitza goitza gure berrogei minutu ondan. Zomorro ura iritsi baina lehendik, legez urruntzeko bazuten aitzakirik, nonbait usatu genuen baitasuna armaren pareko. Etzen alarma goberaren beharrik, ordura arte kiriteko naiz eta larri, kaleak gainezka jartzen izan berriz, elkar baitatzeko. Eta zebete izaten den, askatasunitza zenbaitena ondan, gazten garezkiden hitz bakoitza gure berrogei minutu ondan. Jakin, gutun hau gaur idazten badut, dela badezpada biharrikarik ez banu, aztura beso bat urrutzetan gaitu. Berriz, tutatoan denbora soberan, biluzteko errotik aratzoko gainera, kolpere horra nahiago dut aukera. Gortzen nola besarkada simple bat, ez den izan inoiz horren simple berret. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Goiuri mai. Zer? Zuek uste duzu abestu egin barko genukela? Abestu? Nei. Zer burutiken abesti hau? Ez. Bueno, izan ziteken. Ez naiz, ez zait iristen ahotsa. Baina abesti betikoa edo beste bat. Ez dakit. Betiko bertsioa ez dakik gustatuko zaiola. Eta erontza abestu behar dugu ba. Zakit zertaz ari zareten benetan. Eske, dago tipa hemen bere urteak diala esateuna. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak arkakuso, zorionak beti. Zorionak! Mi esker, eguna! Eske ze Geminis! Zorionak, Iruñe! Mi
esker, zer modu zaudete, ni oso pozik. Oso pozik, ez gara harritzen, 2 hilabete, matraka hau jasaten, badator nere urte betetzea, iritsi da. Iritsi da. Eta ja, hasi naiz, egitara bete-betearekin, egon naiz, osaltzen, idoia nire lagunarekin, hemendikan besarka bat, gero gara, pues, rekauak egiten, gero, etorri naiz, orain, hemen txenago, zuekin, ospatzen ere nire urteak, eta gero joanen naiz, amatamonarekin bazkaltzera, eta gero atxalde gauean, pues, joanez lagunekin, mai jokotan ibiltzera, la polilla tramposa ez dakit jokatu zuen, baina, Ez dut zagutzen, ez? Gomendagarria? Bai, da trampak egit. Eta hori gustatzen zaizu zuri. Bai, a ber, olako pikardia pixkat izan behar da. Eizuar, Gakuso, hemen zuretzat opari bat utzi dute. A ber, ze izango da? Ea entzun dezakezun ondo, A ber. Zorionak Karkakuso, hori da zure pauso, zorionak Karkakuso. Eta Iruñerriko azean, hainbat pauso zuretzako Arkakuso. Zorionak Karkakuso, ondo pasa zure haurtxo da gure Arkakuso. Bueno. Txalo, bi esker, Gorka, ze bertxoa, bi esker, ze ilusioa. Ez que hemen, ospatzen ari geha, zure urte betetzea, ez dakit. Milagarren programa izango balitu zela. Horixe esan behar, milagarren programa izango balitu zela. Bale, orduan, zuk gozaldu duzu, egon zara lagunekin, gero egon gozara, sekulako plan onak dituzu, baina gauza txar bat gertatu da gaur. Zer? Ba, gauza oso txarra gertatu da. Zer? Aritzek kendu egin dizu gai bat. Bai. Naiz irratiko Aritzek kendu egin dizu hemen zuk aipatu nahi zenuen zerbait, lapurtu egin dizu. Aritz Santa Maria tastas, Ez, ze beti esaten dudanean, nire urtebetetza da maiatzak 22. Pues badago jende batek esaten duena. Espainiako Felipe eta Letizia erreginak ezkondu ziren egun horretan, eta nik esaten dut. Ez. Haiek aukeratu zuten egun hori zerbaiten gatik. Baina da Ezkabako iesaldia. Uste dut 1928an Europa mailan uste dut egon den iesaldia handienetariko izan dela, eta beti dator ondo gogoraraztea, eta de hecho ekarri ditut horrelako beste urteetan gertatu diren hainbat gauza, eta baita nire egun berean urteak betetzen dituztenak. Bai, eta zeinen urte betetzen hasi aurretik daukat zalantza bat, zenauka pixkat kolapsatuta. Jendeak badaki Felipe eta Letizia ze egunetan ezkondu ziren? Bai. Egin zen euria gainera. Felipe eta Letizia errege eta erregina. Espainiakoak. Hemen iparraldetik entzuten gaitu zenok esango duzu. Nor dira Felipe eta Letizia, kaso, bai. Bueno, Europa mailan ezagunak dira. Ez egin beste, ez daukate, ja, pixkatez. Bueno, ezagutzen ditugu baita ere. Juan Carlos ezaguna guazan. Ingalaterrako errege eta erregina, ez? Bueno, ez dakit. Ni enaiz oso aristokrazien eta zaleta, orduan, galdu iten ez pixka bat, Ingalaterrakoa juistu, baino, ez dakit egongo da... Metemarit de Noruega. Metemarit de Noruegako Metemarit? Noruegako Metemari. Holandakoak... Eta Holandako Maxima. Dauzela jatorri euskaldunekoa dena. Maxima Zorregita. Eta gero, nongoa zen, Danimarkakoan ez eukan erregina dena bere semea ez dela erregearena. Ez hori da Metemarit. Bale, pues hori. Ez que jaleoak, salseo. Metemarit Noruegako hau etzan egon liatuta Espainiko norbaitekin? Zer?
Esaten zuten Feliperekin. Honek Feliperekin eukizu salseo. Esaten zuten. Nik hemen Googleen begiratu, hau da, nik ezagutzen duen metemari bakarra. Bueno, baulako kontuak, esan nahi nuena da, jendeak, badakiela zein egunetan ezkondu ziren Felipe eta Letizia. Gogorra egiten zaite. Bai. Pentsatzea, alegia, nik ez dakidala nire inguruko jendea noiz ezkondutan, edo noiz betetzen ditun urteak, eta jendeak Felipe eta Letiziaren urte betetzeak dakizki. Kontua da edabideetan pentsatzen dut, nitxian nintzen, baina matraka handia emango zutela horrekin. Bai. Zun mai gogoratzen zinen noiz ezkondu ziren Felipe eta Letizia. Nien naiz fan club. Nire ez, Aiez Franco noiz hiltzen gogoratzea, hori berrexagoa sartzei buruan. Bai, uste gogoratzen naizela, uste zela Lady Di eta Príncipe Carlos eta ze hori izan abuztuak 8. Wow. Ez dakit zan 8 eta ez dakit zeba gogoratzen naizen hortatik. Nik bai badakit gogoan dut kontu honekin, Felipe eta Letiziaren kontu honekin, egontzela eztabaida asko ze ezkondu ziren 2004ean, hau da, martxoak 11ako atentatuen ostean, hilabete gutxi pasa zirenean, eta goatzen naiz egontzela eztabaida esanez, ea ezkontza hori egin behartzen ala ez. Herrialdea dolu egoeran zegoelako, badakizue, Madrileko 11M atentatuetan jende asko hiltzela, eta orduan handik hilabete gutxira zen ezkontza hau, eta orduan agian ezkontza etzela egin behar. Horrelako zerbait badut nik buruan. Baina esaten dizut ni txikian nintzela. Ez dizue bat ere sonatzen horrek, ezta? Ez, bat ere ez. Vale. Pues etzarez. Baina kontua da, arkakusok esan bertzigula, zein jaio den gaurko egunez? Gaurko egunez jaio da modelo bat 2000ko laurogiko hamarkadaren bukaeran 2000 hamarkadaren hasieran top modeloietako bat. Gero ezaguna izan zena mobilak botatzagatik. Naomi Campbell. Bai! Naomi! Zagun egintzen mugikorrak botatzagatik. Gaitxoa Naomi Campbell, baina. Bai, gaur egunez ari zen Naomi Campbella, begira jo, arkakuso. Bera ere oso altua da, zu bezala. Bai. Altuera handikoa, eta badakizue nor den beste altuera handiko bat? Nor? Novak Djokovic, ere, 97ko maiatzaren 22an, jaio zen serbiar tenislari hau. Agian egunak zer ikusi dauka alturarekin? Nik ezagutzen dut nire lagun bat, Aitzol, zuek ere ezagutzen dut. Maiatza goita bikoa da? Ez da maiatzareko goita bikoa, baina Aitzol oso altua da, eta bere kuadriako aritz egun berean jaio zen, eta kuadriako 2 altuenak dira, eta orduan beti esaten dugu, agian egun horretan zerbait gertatu zela ospitalean. Ilargiak eragin dauka. Tolosar bat, Karela tabernakoa, mamolo, Jose Manuel, gaur betetzen eta nekoa. Eta altua da. Begira, maiatzako 22, jende altua jaiotzeko. Entzuleok, badakizue gu beti zientziaren alde, baina hemen ari gara, saldutako prezioan gure ondorioak ateratzen. Bueno, aurrekoan, lankide batek esan zean, 22, numerologian, oso potentea da, ze da, 11 eta 33arekin batera numero primoeta da. Numero primoetan indar handiena du, omen duena. Baina, bueno, sin más, jarraitu dezagun. Nork? Hemen gauza bat, datu bat, Felipe eta Letiziaren kontu honekin. Entzule batek, oraintxe bertan WhatsAppez, Legorretako festak zian, eta barrakatako kaseta guztitan... Legorretako festak ziran, eta barraka giroan, antxe kasetatan nintzen... Nola bukatzen da? Usten badiazu, ez? Abesten hasi horretik agian. Ez, baina pixkatola simultaneoki. Ezagututa. Legorretako festak zian, eta barraketako kaseta guztitan, boda ikusten zebizten. Idatzi diate. Ostras, begira, jarraipena. Egin guaina bestia. Zigoak ez dut. Hortxe zetorrela datua, Felipe eta Letizaren kontu horrekin, jendeak badakiela, begira, gogoratzen dela jendean ontzegoen egun hauetan. Horixe, barkatu orkakuso, jarraitu zure gaurko eguneko efemeridekin. Esan, bertsoa bururatu zait, baina errima egiteko, han barraka giroan, eta etorri zait errima sutan. Eta pentsatut, hemen monarkia eta sua,
Igual kartzelan bukatzeko Espainian eduki dezakezun arrazoirik handiena da. Antikonstituzionala. Bai, degoretako festak ziren, han barraka giroan, Felipe eta Letizia, naige. Oso garbi ikusten dut. Vale. Eta gero gainera, usten dit herrimatzen telebistan, bai? Harrapazan, hori bai. Jon Maia entrevistatu dugu gaur, eta sentitzen naiz bertsolari. Ja, bai. Konektatu nahu Zumaiako flixaren energia iraganeko horrekin. Utzi Zumaiako flixa eta hueltatu gaitezen Iruñerrira. Iruñek eben bere efemerideak aipatu behar dizkigulako oraindik, edo ez audia gehiago. Bai, baditu tiro Euskal Herri mailakoak, niretzatola iruditu, bueno, hau, ari naiz den ateratzen Euskarazko Wikipediatik, obviamente, zer joaten baldin bazarete maiatzaren 22ko egunera, urtebetetzeetan edo nor jaio izan den Noemi Campbell eta Novak Djokovic txekin batera, agertzen da, joaten bazarete 1991ra, nor? Nor. Arkakuso? Eske, ze famatua. Bueno, total. 1992an, bigarren korrika biatu zen maiatzaren 22 batean, eta nondik atera zen? Nondik? Iruñetik. Eske dena konektatuta dago. Hombre, eta 2000 urtean, badago tokiko telebista kate bat emititzen hasi zena, eta hori izan zen Goiena Telebista. Así que Goiena Telebista gaur ere bere urtebetetzea izan. Beraz, hemendikan zorionak. Eta bukatzeko horrela anekdotila bezala, 2011an Euskarazko Wikipedia Euskararen debeko artikuluarekin 100.000 artikulura iritsi zen. Ara? Gustatzen zaizkit, hemen... Egia esan, ondo ari zara, Arkakuso. Efemerideak lotura dute, zurekin egia esan. Polita da. Bai, oso Arkakuso imaginarioa osatzen dute. Eta baditut beste 3 datu. A ber, bota. Beste urtebetetze bat, ahaztu zaidala, eta da, bakizuen Norden Willy Toledo? Bai. Bai. Pues bere urtebetetzea ere da gaur. Willy Toledo ere altua. Bai, hori da. Eske maiatzaren 22an jaiotakoak beti altuak. Bai. Bat 84, bai. Bat 84 altua da. Altua da, bai. Bai, hori. Bai. Eta gaurko nazioarteko egunekin goaz bukatzeko. Bai. 3 egun ditugu. A ber. Lehenengoa, nik uste dut hau zuei pilo bat gustatuko zaizuela. Gaur da, Googleen arabera, ChatGPTren arabera, instrumentu musikala erosteko eguna. Ara? Erosteko. Ara? Izu. Badakizu Arkakuso. Ja, inigo badoala, 12etan korrika zerbait erostera. Gaur bazen egun posible bat, esan gero arratsaldean, lehengon ikusi nuen, barkatu, turuta kutre hoietakoak egiten dutenak. Da, pixkat upgrade bat egin dute, eta Instagrameko algoritmoak nola ezagutzen duen norberaren gabezia emozionala non dagoen, eskaini ditola, tori, instrumentua behar duzu. Azken egunetan hor da bilkit bueltaka, eta da, turuta bat, txiki-txikiola plastikozkoa, jarnezaken amai harmonikaren burnian, hori hor harmonika jartzen dut, ondoan, eta sonatzen du pixkat, flauta... Trompetako katxarro bezala ez? Flauta motx bat bezala, baina ozena, pixkat saxo tenore txiki baten moduan, eta uste dut gaur izango dela eguna, bira. Begira, bigarren nazioarteko eguna dela gotikoaren eguna. Eta esango duzu, gotikoa ze artistikoki, ez nik hori uste nuen, ez, sehartu naiz eta da subkulturarena. Pertsona gotikoen... Bai. Ara? Hori pixkat aristokrazia ez, baina Espainiara agintariekin lotuta, Zapateroren alabak ziren gotikoak. Hori da, bai. Baina uste ja ez direla gotikoak. Ez dakit, urte asko pasa dira. Eta Zazuelako dian betikoak. Batzuk gotikoak eta bestean betikoak. Baina, akaso ja ez dira gotikoak izango, baina bai izango dira jokozaleak. Edo bintzat lehen bai. Ze gaur da Pac-Manaren nazioarteko
Eguna! Aiba! Pacmana da, zera, komeko kosa. Hori da, bai. Hola, txap dena jaten zizkoan, guapísimo joku hori. Guapísimo, Pacman. Zenbat bizitzako zenbat ordu botako genituen Pacman jolasten? Nik asko ez, baino gustatzen zaitegia da, bai. Ba, horixe. Baina, bueno, azken aldian, neure burua egonda bigaietan. Dela bata oposaketak eta bigarrena adimen artifiziala. Nire ikasleren bat entzuten badabil, jakingo du zergatik. Eta tira, pues nire ikasleek galdetzen baldin badiote ChatGPT-ri, nik zergatik ez. Orduan, galdetu diot egitea, pues neure buruari opari bat egiteko, neure Iruñe Astitz Larunberen aurkezpen epikoa. Así que irakurriko dizuet, ChatGPT-ek eman didana. Epa, itxen, honek behar du, abesti bat, hola, behar bezala abiatzeko. Nik uste dut, hau egokia dela. Bada, Bai. Ni naiz Iruñe Astitz Larunbe, sareetan ezagunagoa Arkakuso izenez. Izenan nortasuna eta marka propioa. Txokolatearen maitale leiala, kafeaz, mesfidati eta metaforaz zale sutsu. Batzuek goizean espresoa behar dute, nik berriz txokolate on bat eta txistetxar bat. Bata gorputza pizteko, bestea ingurua deseroso egiteko, totalmente. Biek balio dute. Ni ez daiz isiltasunera kondenatutako hautsa. Ni naiz egia, txantxa eta txistetxar baten arteko talka kosmikoa. Egia zaintza denez zalantzan eta plazerean. Egia zaintza denez zalantzan eta plazerean. Bada ausartzen ez denik nire inguruan txiste bat kontatzen. Badakitelako ni naizela azken kolpea ematen duena. Txarra, lotxagarria, baina tira. Barrea edo karkar deserosoa beti lortzen duena. Esaldi batean ironia, txiste bat eta mezopolit bat sartzeko gaitasuna dut. Eta bai, txiste txarrak dira, txisteak txarrak kontatzen ditut arrotasunez. Mundua larregi hartzen denean norbaitek tentsioa moztu behar du. Eta hortxe agertzen naiz ni, txokolatea eskuan, aurpegian irribarre bihurri bat eta zer esan zion txokolateak kafeari? Utzi bakean, nahikoa mingotxa zara dagoeneko. Ez naiz oharkabean pasatzen, eta ez eta isilik gelditzen ere. Ni naiz Arkakuso eta nire presentziarekin txokolatea urtu eta giroa laitzen da. Edo deseroso bihurtzen, zein txiste tokatu den kontuan hartuta. Ole! Egia zaintza denez zalantzan eta plazerean. Ba, Iruña Astitz Larunbe hori guztia bazara, eta gaur hori guztia izateaz gain urtebete gehiago daramazu soinean, beraz, guk berriro zorionduko zaitugu, eta baita agurtu ere, ba, zure eguna gozatzen ustea ere uste dudalako beharrezkoa dela. Muxu handi bat Arkakuso! Zorionak! Aio, bi esker! Ez da bihurtu zitekeena, ez zara niretzetan dena, ni neu naizelako aurrena, pena, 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 dena, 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 pena, dena, da dena, izan nahi eta isiltzen zenuela dena. Egia zaintza denez zalantzan eta plazerean, egia zaintza denez zalantzan eta plazerean, itzara baldintza, aioi harreman batean. Amaikak eta 57 minutu entzuleok eta guri Arkakuso zorionduta agur esateko ordu ere iristen ari zaigu. Azken 2 minutu hauetan, Desgaraiak taldearen amaika hitz kantuarekin utziko zaituztegu. Mai Gorostiaga Pozo, datorren ostegunera arte, placer bat izan da. Placer bat, urren ostegun arte. Goiuri Zeizarandia, zu astelenera arte. Astelenera arte, bihar abandonatu egiten duzu.
eta zuek entzuleok, lasai bihar goizeko 10:05 hementxe izango naizela, Maiani, esango nu, Eire Maiarekin batera, gurean izango da Janiria Arantzabe esan ezinen single berri aurkezteko, Unai Elordi Hidalgorekin ere murgilduko gara inteligentzia artifizialaren munduan, Lubakien podcastaren bigarren atala entzun behar dugu, Pablo Zurutuzak sortu duen lan berriaren bigarren atala, eta horrela poliki-poliki egingo ditugu zuekin 2 orduak eguerdiko 12 bidean. Eskerrik asko hori izateagatik, informazioaren txanda orain, hemen naiz irratien. Oroitu behar da ordua galdetuko balidate Amaika hitzeta bat gehiago erantzungo nieke eten igabeko aririk ondo lotutako paisaiarik aurki alaiteke arrazoiz moldatzen ez den lurralde arkaiko urrunean araxe itzuli beste azkurarik ez dut izaten batzuetan lotutako paisaiarik aurki aldaiteke arrazoiz moldatzen ez den lurralde arkaiko urrunean etenik gabeko aririk ondo lotutako paisaiarik aurki aldaiteke arrazoiz moldatzen ez den lurralde arkaiko urrunean araxe itzuli beste Keep calm and bigarren kafea.